Cuidado, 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 cuidado. Despierta, desahucian en tu puerta. Despierta, desahucian en tu puerta. Hementxe gaude zaurgarritasun egoeran dagoen familia bat kaleratzeko arriskuan dago. Bueno, ematen duenez kaleratzea emango da, oraindik ez da gauzatu, horregatik hemen jarraituko dugu, 10:00 daukagu ordua, jendea etorral bada gelditzeko, hementxe gaude. Moratoriatzaile aplikatu, zaurgarritasun egoeran daudelako informea daukate, eta moratoriak ez da kasu guztietara iristen, eta hau da kasu larria, ez daukate egun bizitoki alternatiba finkorik, ez da duinarik ere, adingabekoak daude etxe horretan, eta ematen duenez, familia bat kalean geratuko da gaur. Herri mobilizazioa egon bada ere, etxegabetzea burutzea lortu dute. Adingabekoak dituen familia bat kalean geratu da. Hemendik salatu nahi dugu etxegabetzeak direla, etxebizitzaren arazo larriena, etxebizitzaren negozioaren ondorio zuzena dela hori. Gaur Nerea eta bere familiari tokatu zaie, baina arazo hau pairatzen duten pertsonek gero eta gehiago dira. Antolatu beharra dugu, auzoz auzo, herriz herri, indar eta potentzialidade handiagoa lortuz. Arazo honi aurre egiteko, orain Nerea eta familiari bizitokia lortzeko eta etxebizitzaren negozioa eta problematika borrokatzeko lanean jarraituko dugu. Mila esker gerturatu zareten guztiok.